Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara, maiatzak 15 dugu gaurkoan astelena, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan elkarrizketatu berezi bat izanen dugu, oso interesgarria gainera, mundu paranormala eta misterioa hobe ezagutzeko aukera izanen dugu, Nafarroa Paranormal taldeko zuzendari ordearekin, Mikel Lafuenterekin. Hori baino lehenago egunero egiten dugun moduan, eguneko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriarekin. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Gaurko albisteekin hasteko Altsasu manifestazio jendetsua egin dute pasaden urriaren 15ean bi guardia zibilei eta haien bikotekidei ustez eraso egiteagatik atxilotutako 3 gazteen alde. Duela 6 hilabete atxilotu zituzten eta hauek aska ditzatela eskatu dute bertaratutakoek. Euskal Grekoa eta Nafarroakoa lotzeko beharra azpimarratu dute Tapia eta Aiardik. Eusko Jaurlaritzako eta Nafarroako gobernuko ordezkariek azpimarratu dutenez, Europarekin lotzeaz gain Atlantikoko eta Mediterraneoko bi korridoren arteko lotura ekarriko du. Bertzalde larriki gaixorik dauden euskal preso politikoen eskubideen defentsan gizakatea osatu dute herritarrek Arrotxapeatik Atarrabiara. Eta hurrengo ekainaren 18ean Nafarroako 24 udalerritan estatus politikoari buruz galdetuko da, tartean Bortzirietan. Prozesu parte hartzaile baten ondoren eman bortzeko elkarteak eskualdeko galdera aurkeztu du. Nafar gisa Euskal Herri burujabe bateko herritarra izan nahi duzu? Iruñerriko 6. Euskal Jaia egin dute asteburuan geureari eutsi lelopean. Kaleak irotzeaz gain euskararen aurkako erasoei eusteko beharra aldarrikatu dute ekitaldi nagusian. Eta ez beharrak izan ditugu errepidean, Berriozarko emakume batek alkoholtasa laukoiztu du txirrindulari bat harrapatu eta ordu batzuetara. Bertzalde Lizoainen beste gidari batek beste txirrindulari bat harrapatu du igande goizaldean. Aurrera jarraitu albisteekin, Nafarroako azoka ekologikoa eginen dute heldu den asteburuan Iruñeko autobus geltoki zarrean. Eta kiroletan Osasunak lehen mailan jolastu duen azken partida irabazi du, taldeko Orritxoak 2-1 irabazi dio Granadari. Eta kirol kontuekin jarraituz, Osasunak eta Areto futboleko xota taldeak akordio etxi dute Nafarroako kirolari bultzada emateko. Eskerrik asko Aitziber Iturria, aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin. Diario Navarra egunkariko lerreburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, Nafarroa eskola uzte igoera handiena duen erkidegoa bihurtu da. Tasa urte baten 9,9% 14,4% pasa da. Hezkuntza sindikatuek arazoaren analisi bat egin dezan eskatu diote foru gobernuari. Gaurko argazkiko protagonistak txirrindulariak ditugu, izan ere txirrindulariak arduragabekeriagatik mehatxatuta. Argazkian Larraintzar herrian kotxe bat txirrindulari talde bat aurreratzen ageri zaigu, Valentzia eta Tarragonako dramak eta gero, atzo Nafarroan 2 gidari positibo eman zuten gidatzen egin zieten kontrol baten ondoren. Beste albiste gehiago, Diario Navarra egunkariari dagokionez, batetik kirol kontuak Bengoetxeak Irribarriaren aurka jokatuko du eskuz banakakoa eta bukatzeko lanera itzultzearekin ziber erasoarekin kezka dago. Eta bestelako gaia gaurko diren notizia egunkariko azalean, lerroburu nagusiak langabezia kontuak, Nafarroako iraupen luzeko langabezia 9.400 pertsona erdira jaitsi da urte batean. 2016ko martxoan kopurua 20.000tik gorakoa zen eta industria sektorea da lanpostu gehien sortu dituena gaur egun. Argazkiko protagonistak gaurkoan Altsasuarrak dira, jendetza Altsasuko gazteei babesa ematen, Altsasuko gazteen askatasuna aldarrikatzeko milaka pertsona batu ziren atzoko manifestazioan eta manifestazio amaierako argazkia ikusi dezakegu.
Kontu gehiago Diario Noticias egunkarian, goiko aldean argazki batez lagunduta, beroa atzoko maratoi erdian Iruñean, eta politika kontuak bukatzeko izan ere Laura Perez eta Eduardo Santos Podemoseko idazkari nagusi izateko hautagaiei elkarrizketa egiten diete gaurkoan. Gara egunkariarekin aurrera eginez, lerroburu nagusian gaurkoan Frantziako kontuak, Europako batasuna eta lan erreforma Macronen lehentasunak, Europarekiko apustua azpimarratuta kargua hartu du, ambiguitatea aurpegiratu dio Macronek Hollandi. Eta bestalde gaurko argazkiko protagonistak iparraldeko lagunak ditugu, festa elkartasuna eta ikuskizuna senperen atzo ospatu baitzen herri urrats. Bestalde, kontu gehiago Gara egunkarian, kalean berrizeko 3 kideri elkarrizketa egiten diete eta hauxe diote haien adierazpenek atxiloketak doakoak ziren askegunea iritsi zen arte. Eta bukatzeko kirol kontuak atletikek eta errealak dena berdin utzi dute agurrez beteriko igande batean. Eta bukatzeko Euskal Herri Irratiko lagunen agerkariari dagokionez, Nafarroan 3052 aldiz ezarri dute mozal-legea eta hortxe ageri zaizkigu Nafarroako parlamentuan hainbat pertsona. Bestalde sortzen jaiaren harira irratsaio berezia eskainiko du Euskal Herria Irratiak eta xehetasun gehiago hortxe albistaren barrualdean. Eta bukatzeko Altsasuko gazteen askatasuna exigitzeko manifestazio jendetsua egin dute eta manifestazio hori irudikatzen dituen hainbat argazki daude ikusgai. Maiatzak 15 dugu gaurkoan astelena, ikus ditzagun gaurko egunak utzi dizkigun albisteak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko maiatzaren 24an amaituko da gazte taldeek euskarazko proiektu kultural eta artistikoak sortu eta ekoizteko laguntza deialdira aurkezteko epea. 16 eta 35 urte arteko gazte taldeek aurkez ditzakete eskabideak beti ere taldekideen erdiak Iruñean erroldatuta baldin badaude. Javier Valderde artista donostiarrak 38 paisaia erakutsiko dizkigu mistoen eraikinean, olio pinturaren eta pastelean hain berea duen errealismo magikoaren ukituaz. Erakusketa uztailaren 2 arte, egonen da ikusgai esan bezala mistoen eraikineko beko solairuan. Eta Sanferminetako mailak 5 eremu bermatuko ditu aurten kolektiboentzat eremu berriei dagokionez Antoniuti eta O-Ama Virginaren plaza izanen dira. Eta Ibai Ertzean jaialdia gaur hitzordu berezia izanen du Sanduzelaien, Gang B Brass Band talde afrikarrak Europako bira gaur hasiko du Iruñean arratsaldeko 8etan. Eta bestalde, Hego Amerikako 5. arkitekturaren asteak aurrera jarraitzen du Iruñeko liburutegi publikoetan, zineforumak eta tailerrak izanen dira besteak beste. Bestelako kontuekin aurrera eginez, Iruñeko udalak Mendillorriko aurplanaren ikerketa abian jarri du 1000 haur eta gaztetxoen parte hartzearekin, hainbat ekintza eginen dira Mendillorriko ikastetxe publikoetan. Eta bestalde Iruñeko udalak mugikortasun planari dagokionez, hainbat proposamen argitaratu ditu, garraio ez motorizatuak eta publikoen aldeko apustua eginez. Eta Ikergazte Kongresuan aurkeztutako 6 artikulu onenen egileak saritu dituzte Iruñeko udalean, Garazi Arrula Ruiz, Aratz Ramirez de la Pistina, Amaiurrez Naola, Ania Ibarguren, Olatz Goñi Balentziaga eta Jaione Etxebarria Elezgarai izan dira aipatutako sarituak. Astelenero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Antsoain aldera. Nafarroan kirolaren arloa kudeatzen duen sektoreak greba deialdia egin du maiatzaren 16, 17 eta 18irako. Hori dela eta erabiltzaileei jakinarazten zaie, instalazio hauetan honako zerbitzuetan grebaren eragina nabaritzen ahal izango dela.
Eta Euskara klaseak Antsoainen 2017 ikasturteari begira, mezu honen bidez abisatu nahi dizuegu Zubiartek jakinarazi duela aurrematrikula hori maiatzaren 25-tik ekainaren 15-era egin daitekela. Kontu gehiago Antsoain aldean, San Kristobal Aurre Hezkuntzako udal eskolari dagokionez, aurre inskripzio epe berria maiatzaren 10-tik 16-ra izanen da. Eta aurrera egin dezagun Aranguren ibarrarekin. Aranguren ibarreko udalaren tokiko Agenda 21 logotipoa diseinatzeko lehiaketak badu irabazlea, Miren Otermin Rodríguez izan da. Eta bestalde aurrentzako marrazketa lehiaketari dagokionez, zergatik dituzu gustoko saguzarrak, maiatzaren 31 bitartean parte hartu daiteke. Eta hiri kanpaldiei dagokionez, aurre inskripzioak maiatzaren 17-tik 19-ra egin daitezke 012 telefonoan, ekainaren 26-tik 30-era izanen dira hiri kanpaldi hauek, eta norentzako Aranguren ibarrean erraldatutako 4 eta 12 urte bitarteko haur guztiei zuzenduta dago. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera, lehen sorospen pediatrikoei buruzko hitzaldia izanen da maiatzak 17an, Barainengo udaletxoko erabilera askotariko aretoan izanen da arratsaldeko 7etan. Eta bestalde Barainengo Luis Morondo udal musika ikastetxeko ikasle berrientzako aurretiko izen ematearen epealdia maiatzaren 2-tik 19-ra izanen da. Eta udal ludotekari dagokionez apirila eta maiatzean hainbat ekitaldi antolatu dituzte, hurrengoa maiatzak 26 izanen da break tailerrari dagokionez. Eta gaurko elkarrizketari dagokionez, ausardia dexente behar da eginkizuna betetzeko, Nafarroa Paranormal taldetik etorriko zaigu gaurkoan Mikel Lafuente, misterio eta fenomeno paranormalei buruz hitz egitera, beraz gelditu zaitezte gurekin, oso interesgarria baita.